gaur selfiea aldarrikatuko dugu. Hau moda baino gehiago da. Ez da postureoa bakarrik, tira batzuetan bai. Irribarre egiteko arrazoirik baduzu, selfiea egiteko prezaude. Aurpegi polita erakusteaz gain, non zauden erakusten duzu. Horrek badu bere garrantzia, nahi duenak, nahi duen lekuan, irribarre bat. Selfiearen bidez, lekua zeure bihurtzen duzu, zeure baitan baitago. Leku horrek, nahi duzuna egiten uzten dizu. Prestatu duzuna egiten uzten dizu. Selfia netzara bakarrik aterako. Ingurukoak ere ateratzen dira. Haiekin gauza handiak partekatzen dituzu. Izan ere, zer da selfia? Zure jendearekin? Jende gehiagorekin? Jende askorekin? Irribarrea partekatzea da. Selfiak duen onena, zeuk egiten duzula da. Nahi duzun bezala, nahi duzun lekuan, nahi duzunarekin. Zure irribarrea da garrantzitsuena. Etxera heltzen zarenean jartzen duzun hori. Egizu irribarre, etxe barren zaude.